kaixo, Euskal Jakintzako bisitari guztiek, gaurkoan gurekin izarerata dugu. Kaixo, Kaixo, arratsaldeon. Guraia ikastolan azkeneko urtea da, eta gizunen gure bizitzan erabakigarri izango den erabaki bat hartu behar gero. Zu betidanik izan alduzu kazetari izateko primeari? Kazetari izan nahi nula argi eduki ez nik banekin nirea letrak zirela ezin zirako oso argi neuken eta jakintzako irakaslekin oso garri ekiko dure. Baina zehazki kazetaritzen nahi nula, ez soziologia eta hizkuntzak eta baita kazetaritzea ere bazien hor hainbat karrera gustuko ditunak ez azkenen pentsatu nuen kazetaritza zela ez nik gure nuarekin egukinea zirkola eta erabaki nuen egon garri ez dut. Eta gero, 19 urtekin hasi zinen lehenengo telebista saioa ikusten nuen, Ikimilikili. Ikimilikili. Miki Labona beste ez dakizu. Bai, berdin. Eta hasiera gogor ez da izan. Ke ba, gu hasi ginen, jolas bat bestela zan, ez? Gazte ginen, 19 urtekin hasi ginen, lau gaztek egiten genuen saioa, eta pentsatzen jartzen ez, arratsalde eta batzuan egun oso bat esatzen genuen programa grabatzen izan zuzenen, eta gure artean oso giro ona zeon, bai gure artean da bai kameran atzekantik zeuden arte, eta oso ondo pasatzen genuen, guretzako oso denbora pasan bat, eta ezan ez, nerviok ez, nik ez dut laguntzen gogoratzen. Eta gero, aurkezle izateaz gain, erreportari moduan ere lan egiten, bi aspektuek alderatuko batzen ditugu, bakoitzaren zergatik onak eta txarrak zuretan. Alde onak eta alde txarrak? Ez dakit, aurkezle izatearen alde txarra askotan zuk ez dezula, zuk esan behar duzun informazio hori lantzen, ez? Askotan, eguneroko programa batean bat emazio ere, ez da lauko aukera ditu horretarako, ez? Eta hori handikapa da, zeu lantzen bali maez informazioa eta zuk osatzen badituzu bideoiak eta bat ere informazio gehiago daukazu, barneratu daukazu, eta gero gainak gauzak esateko zure modun esaten dituzu, ez? Eta hori, batzutan aurkezle izan da ez daukazu aukera hori eta bestek egintako bideoiak eta esan behar dituzu zureak izango balia bezala, ez? Eta bestalde, reportari izatek gauza hon asko ditu eta txarrak ere bai, eta tamalez beti biltzen jarrako denbora gutxikin, gaiak lantzeko eta askotan bakaleak umarrezunen grabatzea eta askotan egoerak ez dilak ezaten profesionak ez bakalen. Oina adibidez hemen, iaia ebitantan batzuk hasi daude, ibiazten balun badu igual moztin barko deu, eta beste pribatea jun, eta horiek alde txarrak ez, eta kalen egindako grabaketaren adibidez, eskopatzen da, finalmente, obraren batekoten aldamenen entorno audio bazki sartzen da, eta replikatu behar da behina berriz, da, edako gauza baina, nahi gustatzen zaiten da. Eta gero, telebista saioaren batera orduan aurretik azoten diren probarik nolako azoten dira lakastea? Pentsatzen dut telebista baina horietan ikusiko zintziztela, ez? Bai. Balako xedie. Saiatzen dira jartzen alik eta egoera muturren epotan, ez? Ikusteko zuk nola reakzionatzen duzun egoera horien aurrekaldean, ez? Nik denetik txistea, kontatu dantza, egin seria jarri eta errepente esaten duzute adibidez mobila, ez? Baina adibidez telefono hori aurrek, zuzeneko nagazo hori. Hori ez, adibidez, momentu baten esaten dute, aurkeztu behar duzu orain, ez dakit zen itorri da, elkarrizketa baten behar duzu, eta hasi improvisatzen elkarrizketa hori, aurkezpen hori, eta estentzia hori improvisatzen esaten duzute batean. Izaro, zuzeneko programak entzaude eta gaitze konexioa ez behar gertatu dela autopistan, hanbarrindako dela eta informazio hori eman behar duzu, eta gauza guztiak momentu improvisatu behar dituzu, eta egizan gero lako gertatzen dut telebistan abizten ez zuzenen, ez dira gaizki etortzen, baina casting egiten dutenak oso ondo pasatzen dut casting egiten. Bale. Eta gero, ETV-bin Estaz Vicente saioa aurkeztu zen, eta kasu honetan datoratuko egin gaztelania egiten marrizetatzen nola molestzen. Alun bezala. Bai. Hombre, nire ama hizkuntza euskera da, ez? Euskaraz beste naiz, eta euskaraz ditut ikasketak, eta euskaraz moldatzen naiz.
erraztasun gehiago, hizkuntzaletik aberastasun gehiago ere, euskeraz. Eta, bueno, moldatu behar izan nuen, ez? Herriontan, hizkuntza ditugu eta horietara moldatzen jokin behar dugu, ez? Eta, erderaz ere, ez euskeraz esan ondo, baina azkenen moldatu behar, ez? Eta, nik gertatzen zaidana erderaz itzekiko erdaldunei gertatzen zaiden kontra edo nik euskarak botatzen ditula erderaz. Beste, pentsatu euskaraz etxen baina ez eta gero itzuli erderara gertatzen da. Eta gero, kamera baten horrean zagonean zer sentitzen duzio? Nervio asko ez, esan ez. Azten ez dakiz zer dauken kamera, baina da komunikatzeko modu bat, ez eta esaten da grina bat zerbait, txiki bat sartzen da lor barruan da tiatuki izula eta egia da, badauket zerbait, ez dakit, barroa sartzea izuna eta gero kamera ikusten izunen, gustatzen izuna. Eta gero, zaila egiten altzaizu zuzeneko saio bat edo ustea edo animat, grabaketa bat aurretik denborarekin moztu daitekena edo Ni nahiago ez zuzeneko egitea, grabatzea bai, zeti grabaketa baten ona da hori ez, zerbait hankasartu balin badezu edo ez duen ezkin ezkero moztu daitekela eta hori izkundu daitekela, baina horrek alde hona eta alde diren txarrare bihurtzen da, jende asko relajatzen da, eta egin gode, eta lasa, eta gozak asko nezatzen die, eta gero ere, zuzeneko autofreskotasun izurkitzen, eta gero, kazetari bestela ere, eta akusle bestela ere, erronton dio bat zuzeneko batekia, ez dakit zure gure frogan jartzen duzu, eta gehiago bizi duzu telebistako momentu hori. Eta gero, urte hauetan zera, segun nago, anekdotaren bat edo izango zen. Bazen bat kontatu aldi. Ez dakit, anekdota asko gertatzen zuzendekoetan. Bainola, beti gertatzen da, edo galdetzen dizute bat egin, parrez lertzen zean momentuikako bat, ez askotan ez nezu aguantatu, eta eutxe egiten diozu, azkenen lertu egin, eta ez egin parra eutxe edo notatzen dezula, gora kremaiera uste nahi zaizula, eta eutxe beharrezko batekin, edo derrepente gidoia utzi dezuzakin nun, eta improvisatu behar dakizu, eta ez dakiz bideik noa zartzen zuzeneko baten zara, eta ez dizute abisatu zein behar dezun, edo gauz asko gertatzen. Eta gero, ordizioan edo beste nonbait kalean zazela, jendeak begiratzen zaituela ez, nabarituko duzu ez? Hemen ez, ni beti hemen ibili izan duna, ez orduan, badenak ezautzen hemen, ez orduan, aldetatik ez, baina bai, kanpora junezkio, bai, beste batea edo beste herri batea, bai notatzen dezula gehiago, egin batzek dira begirak, ez, baina jende irutzen zaio zuitzara kontuatzen. Ez da kontuatu, ikusi dugu, ez da kontua hobea, eta egidako kontuatutzea, baina sopa egiten duzu, enteatuko dutazunea dezela, ez. Jende asko gertatzen zaio, arpegi ez daune ikusten duela, niztakila nundilo ezautzen zaituzten, ez da, batzuk etortzen eta ez ezautzen zaitute ez, nundio! Eta, bat, egistatik. Baina, ez da molestatzen. Eta gero, telebistako aurkezle izango zazinean, zein ez dela gero egitatzen da? Bueno, egizan, ni ez naiz telebistako aurkezlea bakarrik, ez beste hainbat lan egiten ditut, baina adibidez, montatu dugu enpresa bat, eta beze insistintzen do, telefono honek, gero dituko diogu honire. Eta oin adibidez, telebistan newslinka jarraitzen dute lan egitean eta baina egiten ditutena oin adibidez da, Twitter egiten dut, ez? Sangareketak, galak, produkzioa zarrolatu, koordinazioan, idatzi, eta koordinazioa eman, ez? Kamaratzen, ez? Eta nire, asko zazioten dela. Eta kazetari izan nahi duen bati, zein nahi duen? Bueno, alde batetik pazientzia asko izatea, ez da erresa hasieratik lan ikastea. Ez da, ni bat sekulako suerte izan dula, ez? Baina ez da bat erresa, ez? Segan zerrezti bekario beste bat, handia hauek emanez, eta praktikak inestati baten, eta besten, eta pazientzia behar da, ez? Gero, kuriosidade handi izatea, ikasteko gogoa. Nik uste bi gauzei batea bat, ikasteko gogoa eta kuriosidadea. Ikasten ginen, kazetari bati gai asko jorratza tokatzen zaio, ez? Garrantzitsua da, kuriosidadea eukitzea beti
pixkat haratago iristeko, ez? Zuri, albistek edo berterak markatzekin hau pixka bat hauntzago juteko, ez? Eta gai asko jorratzea tokatzen denez, eta kuriosidade hori izan barra alor ezberdinetan, ez? Bueno, eskerrik asko. Zuri, Amaia. Venga, agur.